Bueno, oraingo honetan saiatuko gera Gloster bat egiten. Horretarako Gloster edura joango gera eta arpidetza bat ingo dugu. Ni sartua nago, beraz, kreatea glok bak sortzea eskatuko dugu. Bueno, eta berak plantilla bat eskaini digu, guk adibidez hauko ingo dugu. Ikusten ez dute edit, guk zakarrontzira botako dugu. Eta lehenik, fondo hau ez zaigun gustatzen, aukeratu dezakegu, hemen eskaintzen dizkigun hauetako bat, hemen eman ezkero, ikusiko duzuen nola, horratzean azalduko zaigun. Baina guk, jada gure marrazki bat aukeratuko dugu. Aur batzuk kantuan daudena. Orduan, ordenagailura goaz, uploadi eman diogu, ikusi dezutenez, eta igotzeko esan diogu. Hemen daukagu. Orduan, jarriko dugu, erabiliko dugu. Eta ikusten ez dutenez, horratzean azaldu zaigu. Honek ez du funtzionatzen, datak ere ez, eta soinura goaz. Orduan, soinu bat aukeratuko dugu. Berdin, 3 aukera dauzkagu beti. Gure ordenagailutikan igotzea, link bat, hau da, musika edo imaginak link baten bitartez jasotzea, edo gure webcam edo webkamaren bitartez grabatzea. Orduan, soinua guk ingo duguna da igo daukagun bat. Nik adibidez, Pello eta Pantxoaren bakemina. Ikusten dut hemen, igotzen ari dala, eta hemen azaldu beharko litzaiguke. Hauek lehendikan dauzkadan batzuk dira, beste Gloster batzuk eginak ditudalako, eta hemen daukagu, bakemina. Selekzionatzen dugu, eta reproduktore bezala aldatu dezakegu, beste player bat aukeratu dezakegu. Hauxe. Venga, hauxe aukeratuko dugu, eta esango diogu, erabili nahi dugula. Orduan, ikusten ez dute, nola, joan zaigun, behera. Hemen dago, beraz. Hemen daukagu, kanta. Orain, marrazkiren bat. Bueno, hemen badauzkat batzuk, baina igoko dut, Pello eta Pantxoaren marrazki bat. Googleetikan jetxitakoa. Eta hauxe dugu. Orduan, aukeratzen dugu. Nahi balin badugu, fondo bat jarri ez aiokegu, hemen nahi dugun itxura, apaindu dezakegu. Eta erabiltzeko jetxi dugu. Oso ondo. Ari gera, elementu desberdinak kokatzen. Orain, bideo bat. Bideoekin, batzutan arazoak ematen ditu, guk daukagun bat sardezakegu, eta gaizkiz banago 100 megatako muga dauka, orduan asko okupatzen dutenez bideoak, hoberena da, YouTubera jutea eta link bat aurkitzea. Orduan, nik hoxe ingo dut, hemen, ikasi dugun bezala, konpartirri ematen diogu, eta hemen ez dugu insertar hartuko, baizik eta URL-a. Kopiar, linka. Orduan, bagoaz gure Glosterrera, eta linkean sakatzen dugu, eta hemen, eskubikoarekin, pegarri ematen diogu. Eta, baietz esaten diogu. Beraz, hemen daukagu, hemen. Bai? Beraz, hemen, beti bezala, jarri dezakegu itxura, nahi dugun itxura. Berdin zait, hauxe, bera. Venga. Eta, erabiltzera noa. Bueno, orduan, hemen daukagu gure Glosterra osatzen ari gara. Orduan, bideoa honea eramango dut. Nahi izan ezkero, hau aktibatuta dagoenean, editatu dezaket edo ezabatu dezaket. Editatzeko zer esan nahi du? Koloreak aldatu dizaizkiok kedala, edo efektuak probatu zazu hemen. Autoplay, martxan jardadin bera automatikoki, baina ez dugu nahi, beraz. Horrela utziko dugu, eta okeiri ematen diogu. Beraz, behin, jetxi ondoren ikusten dezutenez, editatu dezakegu. Hemen ere berdin, horrela utziko dugu. Haunditu edo txikitzea oso sinplea da. Mugitzea oso erresa da. Baina beti aktibatu behar dugu, hemen adibidez. Argazki honetan, hau ere, berdin. Eta nahi izan ezkero, link bat, alegia, horri alde batera eraman gaitzake. Bueno, orduan, nik testu bat sartuko dut orain, eta aukera desberdinak dauzkat, hemen dira, hauek dira, bokadilloak edo hitzazaienak, edo stickers, edo tituloak. Orduan nik titulo aukeratuko dut, eta izenburua jarriko diot, hauxe bera adibidez, eta orduan erabiltzeko esango diot. Bueno, behia,
bera joan zaigu, ikusi dezutenez, eta aktibatuko dugu. Handitu dezakegula badakizue. A ber, handitzen dugun. Eta hau izenburuan. Jarriko dugu, editatzeri emango diogu, eta adibidez, Peio eta Pantxoa. Peio eta Peio eta Pantxoa. Bueno, orduan, okei ematen diogu, baina egingo duguna da link bat, ez, gero egingo dugu hori. Okei ematen diogu, eta hau izenburura emango dugu, beraz. Hau izango da, gure izenburua, bai? Eta orain, ingo duguna da, beste testu mota bat. Adibidez, testu luze bat nahi balin badegu, stickersi eman, eta hemen egin dezakeguna da, testu luze bat idatzi, kantaren letra adibidez. Baina, nik ez dut hori egingo, letra, baizik eta, venga, hauxe, aukeratuko dut, bokadillo bat. Erabiltzeko esango diot, eta ingo dena da, bere barnean, link bat jarriko dut. Beraz, hemen, joango gera, editatzera, eta Wikipediara eramango gaituen, Peio eta Pantxo. Orduan, hemen linkari ematen diogu, eta hori itxatxi behar dugu link bat. Eta nun, bueno, nik Wikipedian ja ikusi dut bazegoela orrialde bat beraiei buruz hitz egiten zuena, orduan klikatu dut, xaguaren eskubikoarekin kopiarri emango diot, eta Glogsterrean hemen klikatzen dut eta pegarri ematen diot. Bueno, okeiri ematen diot, eta orain, nire Glogsterrean gauzak mugitu ditzaket, lehen esan dugun bezala, handitu, txikitu, hau da bere kanta, eta hemen linka daukagu. Bueno, printzipioz, holaxe utziko dugu, hauek izango lira, gero apaintzeko grafiko batzuk ere bat ditugu, eta oso simplea da, adibidez, hauxe bera aukeratuko dugu, esaten dugu, erabiliko dugula, eta hau erabiliko dugu. Venga, bi horiek orduan. Orduan, hauek apaingarria dira. Bat hemen, handitu dezaket, buelta eman diezaioket ere. Hemen dikan, hori da. Bai? Eta beste apaingarria hau zen, eta hau eramango dugu, azpira eramango dugu. Hori da. Handituko dugu, apaingarria hori. Bueno, egin dugu gure Glogsterra. Orduan, orain, egingo duguna da gorde. Orduan, gordetzeko izen bat. Peio eta Pantxo. Eta, bueno, esango diogu eskolarako dela, beraz, hemen school, eta tagak gero aurkitzeko, Peio Gape jarriko dut, ikastolaren izena. Noizbait norbaitek aurkitu nahi badu, eta gordetzeari ematen diot. Orduan, nahi izan ezkero, ikusteko esango diogu. Lehen ere aukera bat zegoenen prebiez, ikusteko. Bueno, hauxe da gure Glogsterra. Ikusi ez duten ez da bat ere zaila, eta dauzkagun gauzak dira. Daukagu hemen linka, esan dugun bezala, eta bideoa ikusteko aukera.